daude Sheffielden. Bale, eta hori da Irlanda? Eta gero Liverpoolen, bai? Arratsaldeon, crossover jaialdiaren laugarren egunera iritsi gara eta badaude 11 ekitaldi ikusteko, gozatzeko, hurrengo orduetan eta hurrengo egunetan ere bai. Ostirala eta larunbata ere han izango dira. Ikusle gonbidatuan gaur Lide Hernando musikari daukagu. Kaixo, Lide? Kaixo, urtzi. Lide Lier musika taldeko sortzailea eta kantaria da honeko maketa bat eta 4 diskoa atera dituzte, eta gospel talde batean ere ari da, Spirit. Gainera, uste dut, gauza gehiago egite dituzula, idazten ere bazabiltza, novela bat, uste dut, eta hori agian beste aurrerago hitz egingo dugu, zeren gaur telesailez hitz egiteko etorri gara ona. Prest zaude, telesailez aritzeko? Bai, ni beti prest, telesailez hitz egiteko. Ondo. Orduan, kontatu behar diazu pixka bat, zein izan zen lehenengo telesaila, azkeneko urteetan bintzat, ze telesailek eraman zaitun kateatzea eta engantzatzea, ez dakit, aurrekoan Iratxe Fresneak esan zuen jonki badala, zu ez dakit hainbesteko zean telesailekin. Bueno, pixkat bai, ez? Gu beti etxean daukago ohitura faldu bitartean eta, faldu ostean gehiago, telesailak ikusteko. Osa, hori da betiko rutina. Eta bata, egunero telesail bera ikusten dugu, osa, telesail beraren hurrengo kapituluak, eta amaitzean beste bat hasten dugu, eta hori da. Eta lehenbiziko telesaila pixkat mundu hontan sartu ninduena, gogoratzen dut perfectamente, hau da Game of Thrones. Bartzelonan bizi nintzenean, 2013 inguruan, nire lagun, de hecho nahiko frikia zen lagun bat, garai hortan frikia detzen genion lagunari, eta berari izan ikusten, hori, eta interesatu zitzaidan, eta esan nion, ziazu zurekin ikusten kapituluren bat, eta, zitzaidan bera kontatzen gauza batzuk, hori, ezkontza horriaren, dago kapitulu bat oso famatua, eta engantzatu nintzen. Oso mainstream da Game of Thrones, eta ez dakit, zein dan sekretua hainbeste jendek airakartzeko, eta mundu mailan fenomeno bat izan du da. Bai, egia esan ni normalean ez naiz oso fenomeno zalea, zerbait balin badago oso bogan, ni normalean, ez dakit, separatu egiten naiz, eta beranduago engantzatzen naiz, interesa badet. Eta Game of Thronesekin, momentu horretan konektatu nun, ez dakit niri fantasia gustatzen zaidalako, fantasia mediebala eta gustatzen zait, eta gero aparte, iruditu zitzaidan Game of Thronesek zeukala gauza bat, ordurarte telesailetan nik ez nuena ikusi zala, konbentzioak hausten zituela trametan. Gustatzen zitzaidan hori, zu normalean telesailak edo pelikuletan atentzioa edo kamera zentratzen da pertsonai batengan, eta zuk buruak ikusle bezala ez dut, hau da protagonista. Baina eske Game of Thronesen ez, pilo bat daude, eta kontu zeinekin enkapritxatzen zeran, ez hori askotan esaten zen, ez? Kontu zeinekin enkapritxatzen zeran Game of Thronesen ez dizula asko iraungo, orduan hori gustatu zitzaidan. Akatu iten dute. Hore. Eta pixkat infideltasun hori gustatu zitzaidan, ez? Dana ustea eta ez dezula espero. Eta amaiera zer ditu zitzaizun? Amaiera mierda bat, barkatu, baina. Bai, azken, zazpigarren denboraldian hasi nintzen dezepzionatzen, iruditu zitzaidan sortzaileek zeukatela sekulako presa historioa amaitzeko, eta sekulako pena iruditu zitzaidan. Gainea, kuriosoa da, telesailek liburuen trama jarraitzen zuten bitartean oso ondo eraikia zeudela pertsonaiak, tramak, arkuak, gertakariak, eta behin bukatu zenean hori, eta hasi zirenean sortzaileak beraien kabuz asmatzen, hori ikusi zen sortzaileek, igual sormenerako, pixkatan kamotz galitzen zirela, edo impresori daukat. Hori bat izan zen Game of Thrones, baina egongo zen besteen bat hor tartean ere, hola, kolpatuko zintuna, ezta? Bai, behin Game of Thronesekin engantzatu nintzala eta deskubritu nuen telesailo mundua. Eta garai beretsuan hasi nintzen Black Mirrorrekin nahiko desente engantzatzen. Nik uste 2014, 2015, horren goruan.
Black Mirrorren atal bakoitza historioa da, eta kriston historia daude, hor, gaur egun adimen artifizialaren kontu hauekin nola gabiltzan ikusita, agian gauzatzuk beteko dira, edo nola ikustezu? Gauzatzuk bete dira, ja, ez? Osea, bueno, ez dakit bete. Bueno, horren beste gauza kontatzen dira kapitulo bakoitzean, ziurrenik hor asmatu den distopietako bat jada gertatu dela. Baina, bueno. Zein da zure atal kutxunena, Black Mirrorren? Jo, baditut bi. Bueno, asko, azte naiz pentsatzen pilo bat ateratzen dira. Baina niretzako ni behintzat identifikatuen sentitu nintzen kapitula ikusita berehala, izan zen Nosedive. Dela, bueno, protagonista da Bryce Dallas Howard, eta kapitula kontatzen du nola bizi diran gizarte batean, non daukaten aplikazio bat eta mundu guztiari puntuatzen dioten, bueno, pues atsegintasun mailaren arabera, ez? Pues bueno, kafea eskatzera zoaz eta atsegina bali mazera, edo kamareroa atseginen bada, ematen diozuela, eta esaten diozu 5-tik 4,5 puntu. Eta horrela bizi dira denak, ez? Orduan, ja dana dago estetika super zaindua kapitulo horretan, osea, dana da mundu pastel koloreko mundu bat, ez? Dana buenismoan eta dena super cookie. Denek izan nahi dutelako txintxoak, eta ez hautsi arauak, ez izan bordea, ez izan hola super ozena. Eta claro, puntuazioa jaisten baldin bada ere ez dezu lortzen lanik. Eske dana dago hori, kurrikuluma orkesterakoan behiratzen dizute baita edo entrevista bat iterakoan behiratzen dizute ze puntuak eta daukazun orokorrean aplikazio horretan. Eta oso identifikagarri iruditu zitzaidan, begia esan mundu errealean ere egin batean horrela gabiltzalako. Igual, ausartuko nintzatek esatera, emakume hori gehiago eragiten digula honek, pixkat txintxoa izatea eta ez izatea, diskretoak izatea, bazpare, eta ez ikutzea. Eta beste atala? Beste atala esan dituztu Beste atala, San Junipero, esango nuke. Bai, San Junipero pila gustatzen zait, eta, bueno, hitz egin genunean honen inguruan pixkat komentatu nizun. Iruditzen zait dela kapitulu bakarrenetarikoa Black Mirrorren ondo bukatzen dena. Pixkat itxaropentsu bukatzen dena. Eta romantikoa da, bai. Eta romantikoa, eta polita da kapitulu hori. Bai. Ondo, atzo, Euskadi Irratiko bai pasakoak egon ziren hemen Koldo Mitxelenan aukeratu behar zituzten ezinbestekoak diren 5 telesail, horra gaitu ziren bakoitzak bere zerrenda proposatzen, eta aukeratu zituztenen artean, bazan bat uste zuk ikusi dezula, Breaking Bad aukeratu zuten. Zer irutu zaizu zuri Breaking Bad? Breaking Bad, begira, lehen esan dezuna hori bogan, telesail batzuk sekulako sona hartzen dutela, ez? Breaking Badek bazuen, eukidu sona hori telesailen munduan sartu nintzenetik zan, como Breaking Bad, ikusi behar dezu. Eta nahi hasieran, esken naiz oso drogen inguruko tramak eta gangsterrak eta, ez dakit, a priori ez naute erakartzen. Eta, horrekin nahi bilen bueltaka, eta hau azken urtean edo, azken 2 urteetan berreskuratu, ikusi dut telesaila. Eta Better Call Saul ere bai ikusi duzu? Eta Better Call Saul jarraian, Breaking Bad eta gero Better Call Saul. Eta niretzako telesail kutxunenak aukeratuko banitu, badakit ez direla berdinak, baina unibertso berean bizi direnez, niretzako bi horiek pakean doaz, eta sekulakoak dira. Oso niretzako dira top. Orduan, ondo aukeratua zegoen Euskadi Irratiko zerrenda hortan. Nire ustez bai, hori bai, Breaking Badek egon behar du, nire ustez. Nire top 5ean badago. Breaking Bad. Eta hori atzerriko artean. Eta euskarazko topean, zein jarriko zenuke? Euskarazko topean, azken aldian egin dituzten telesaietatik ondarraoak adibidez asko gustatu zait, iruditzen zait, igotzen duela kalitatea eta ematen duela pixkat itxaropena, euskerazko telesailek horrelako kalitate ona eduki dezaketela. Naiz eta diru gutxikin egin dagoen? Hori da, iruditzen zait, gainera, egina dagoen aurrekontuarentzako, deskonpentsazioa handia dela zentzu horretan, kalitatean. Eta aktoren lana oso ona. Nagore Aranburu, Eneko Sagardoi, pilo gustatzen. Izenatu dute Basque Noir bezala, ondarra hauak. Bai, egia esan, bai, ez? Ondarru batek ematen du
pixkat nuarrarentzako, ez, lekua, osea. Eta gero gauza asko kontatzen zian telesail hortan, zen dizute migrazioaren gaia zegon, ustelkeria, poliziak, horre aipatzen zen emakumezko pertsonaia Nagoriaren bururena, zeukala antzekotasun batzuk Eskandinaviako thriller batzuetako pertsonaiakin eta horrela. Baliteke, ez dakit nik Eskandinaviako gauza asko ez ditut ikusi, baina bai, izan daiteke. Horretarako Iratxe Fresneda genuen, Eskandinaviakoak, baina zurekin adibidez, Britaniarrak, telesail Britaniarrak bai aipatu ditzakegu, ez? Bai, egia esan azken aldian, nik nahi izan gabe, ez, autua egin gabe, telesail Britaniarrak ikusiko ditut, ikusi ditut batzuk, eta iruditzen zait brutalak direla, hasita. Fleabagetik. Fleabagi buruz, aparte, guazen hitzaitea, Fleabagi buruz. Fleabagek, zer dauka Fleabagek? Laugarren paretaren kontu horita dena, nola da? Takin nola eskribatu Fleabag. Nik ikusi nuen, pasazen aste bete, ikusi nituen bi temporadak, eta neukan síndrome de abstinentzia, berriz ikusi behar dut, eta ikusi nun berriro. Bi aldiz ikusten nun, jarraian. Eta gaina berriz ikusi neko nuke berriz. Ez dakit, Fleabagek, nik jendeari kontatzen dio danean, gomendatzeko ikusteko, zerri buruzkoa da. Da neska bat, Londresen bizi dena 30 urte ditu, eta dauka kafetegi bat, eta bere bizitza, eta orduan biratzea izute, serio? Portako bakat, Friends, zakit, ez? Ez, baina hau berezia da, berezia da. Oso berezia. Ikusi behar dezu, kamera jokoak, pertsonaiak daude, superondo eraik, iruditzen zait, protagonistaren kapak, ditula, kapa pilo bat. Piskat, de hecho, nik uste horretan oinarritzen dela telesaila, ez nola, berak, eta hor dator laugarren paretarena, berak nahi du hasieratik kontatu publikoari, oda guri, nolakoa den bera, ez? Esate dizu, behitu badakat bizitza sexual superaktibo bat, eta berdintzait, eta daukat mutil lagun bat, sin mas, eta ezakize, eta beste honekin ligatzen dut, eta beste hau. Eta familia nahiko desestrukturatu badakat, eta bat. Pero me la suda, pixkat, ez? Eta gutezea pixkanaka deskubritzen bere beste kapa bat, ez? Eta hori superinteresgarri iruditzen zait, nola berak guri nahi digun gezurra esan, nahi digu pixkat ezkutatu, bere benetako izaera, edo egin duena, zegertatu den, ez dut spoiler. Aktorea oso ondo, Eta aktorea da brutala. Baina gidoia baita ere. Niretzako, gidoia dago superondo eginda. Eta hori pertsonaiek daukate oso, bakoitza daka bere hitz egiteko modua. Apaizak eta guzti. Apaizak ere bai. Apaiza, mesedez. Da pertsonai obrenetarikoa. Danak. Eta bigarren denboraldia, hor apaiza sartzen dela, eta hor ja nola laugarren paretaren jokoa aldatu egiten den, ez? Kasu horretan, protagonista jarraitzen du ikusleari hitz egiten tarteka, baino derrepente konturatzea apaiza ere konturatzen dela horretaz, eta joku hori iruditzen zait superpolita, ze adierazten du nola apaizak edo sekulako sentsibilitatea dauka, eta beste gainontzeko pertsonaiek ikusten ez dutena ikusten du, ez? Konturatzen da nola protagonista tarteka desagertu egiten den, edo publikoarekin hitz egiten ari den, edo bestela kontatzen digu beraien arteko konexioa, benetan erreala dela, ez? Eta ulertzen dutela elkar, zakit, oso polita. Claro, da telesaioetako bat, esaten zuna, zepena ez direla demoraldi gehiago egin, ez? Bai, baina egia da. Bueno, hori, ni naiz oso frikia telesaiekin da zerbait gustatzen bazait, ikusten dut telesaia, ikusten ditut zuzendariari egindako elkarrizketak, ikusten ditut gidoiak, fragmentuak irakurtzen ditut, osea, naiz bastante intensita gauza horiekin. Orduan, Fleabagekin hainbat entrevista ikusi nituen Phoebe Waller-Bridge egin zizkiotenak, sortzaileari, bide batez dela zuzendaria, aktore protagonista eta gidoilaria, osea, Eta berak azaltzen zuen zergatik etzen beste denboraldi bat egin, eta superkoherentea iruditzen zait, eta koherentzia horrek ere egiten dit horrenik gehiago maitatzea. Eta zergatik izan hori? Pues, azteko, berak lehenbiziko denboraldia bakarrik egin nahi zuen lehenbizikoa. Eta zan, bere obra batean inspiratutako telesail bat zen, da bere obra kontatzen zuen lehenbiziko denboraldia kontatzen duena. Orduan berak egin zuen hori, eta
jendeari asko gustatu zitzaion, eta eskatu zioten, mesedez, beste bat egiteko. Eta orduan berak hasieran ez. Eta hasi zitzaion bururatzen nola eman bigarren buelta bat kamararen asuntoari eta Fleabag protagonistaren bizitzari, ez? Eta buratu zitzaion bigarren denboraldiko historia, zela pixkat komedia romantiko edo, bueno, pixkat romantzean sartzea, eta iruditzen zait oso bukaera digno ematen diola. Eskezakit ez dut kontatu nahi gehiagin, nahi dut jendeak ikustea, eta baina bukaeran kamara ja gelditzen da. Normalean kamarak beti jarraitzen du Fleabag leku guztietatik, eta horra amaieran ez du jarraitzen. Eta neskak biratzen du bukaeran atzera, eta egiten dio como, jazta, agur. Amazon Primeen behintzat, badago, nik hor ikusi dut. Agian beste tokiren batean ere bai. Claro, telesail britaniarrak daudelako toki desberdinetan. Zan izut batzuk da bideaz dira BBC-renak, igual iristen dira Filminera edo beste toki batzutara, edo batzuk jendeak ere beste toki batzutatik harrapatzen ditu. Zein gehiago britaniarretatik? Ba, azken aldian ikusi ditudanak. In My Skin, The Virtues, ez batzen. Bueno, hau Irlandarra da, baina Normal People, sartuko nuke hor, estetikan da estiloan ere antzekoa delako. Eta ez daki baten bat eskapatzen zaidan. Bueno, goazen horietaz hitzeitea. Vale. In My Skin adibidez. Ba, In My Skin oso ez dakit berezia iruditu zitzaidan. Kontatzen du neska gazte baten historia, nola kudeatzen duen bere eskolako institutuko bizitza soziala, bere etxean daukan pasteloiarekin. Eta hasieran hori ematen du, inkluso komikorantz jo dezakela, ez? Bueno, venga, pixkat doble vida horren kudeaketa zaila ez dakize, baina ez, osea, kriston drama da, eta... Baina sentimendu asko ere, bai, ez? Sentimendu asko, neska horrek... Papeloi bat, neska gazte horrena, iruditu zitzaidan brutala aktorea. Eta amaren papera egiten duenare, bai, sekulako... Horrek ere bide moraldi. Bide moraldi, bai. Baita ere, jarrai nola, uste eta aste beten ikusi genuela. Eta oso polita, gogorra, ere bai. Eta hori, pixkat drama psikologikoan sartzen direnak, niri behintzat asko gustatzen zaizkit, telesail horiek, pertsonaia oso errealak dituztenak. Buru osasunaren gaia ere jorratzen du, amaren pertsonaiakin, eta... Bai, eta iruditu zitzaidan brutala, gainera oso garrantzitsua horrelako, bipolaritatea dauka amak, eta erretratatzen du, aldi berean oso realista, eta aldi berean nik orain arte ezagutzen ez nuen modu batean. Osea, iritsi zaiguna bipolartasunaren inguruan da beste zerbait. Gezurra dena ziurrenik, ez? Orain pozik, orain haserre, orain lasai, orain urduri, baina eske hor, oso kuadro bortitza dauka emakume horrek bipolaritatearena, baina, devastadorea zitzaidan. Hori oso gomendagarria, The Virtues ere, gomendagarria? The Virtues oso gomendagarria. Estilo beretik doa, esan nahi dut, drama, psikologikoa, hor ere sartzen da protagonistaren psikologian asko. Nik uste ez dela spoiler bat, ze pixkat da telesailaren paradigma edo, baina da pixkat sexu erasoa eragindako gizon baten etorkizuna, ez nola bizitzen duen, bere iraganean tapartuta daukan zerbait berreskuratuz. Eta ze ondorio eragin dituen bere etorkizunean horrek. Eta oso gogorra, eta aldi berean, hori pertsonaia baita ere engantzatu egiten diate. Eta aktorea, Stephen Graham, sekulakoa da. Britania handiko aktorerik kutxunenan erea behintzat, esango nuke. Hausartuko nintzateke esatera. Ondo, egunotan Espainiako telesail batzuk ere proiektatzen ari dira, crossoverren, Sorogoienen telesailik ez, baina badago Rodrigo Sorogoienen telesail bat usteet gogoko duzuna, ez? Antidisturbios? Bai. Azken urteetan ikusi dudan Espainiar telesailarik onena, niretzat. Osea, brutala. Brutala pertsonaiak, brutalak aktoreen lanak,
Sorogoien oso tipikoa da plano sekuentzia luzeak egitea, eta hor badaude batzuk gozatzeko, ikusteko koreografia guztia, aktoreena, kamerena, dana, eta hori iruditzen zait oso historio ausarta kontatzen duela. De hecho, neri hasieran eragin zidan ez ikustea. De repente kontatuko diate Espainiar poliziaren inguruko historio bat, que pereza. Eta lagun batek esan zian, ikusi. Mesedez, ikusi. Eta, Eta Biki Luengo? Eta Biki Luengo. Jo, deskubrimentu handik ez duen ezagutzen, aktore hori. Eta, oso ona, ze sutila, ez? Osea, iruditzen zait askotan aktoreen lana goraipatzen danean, goraipatzen direla olako estena super, ez? Agresiboak edo negarrez edo yuka, eta iruditzen zait Biki Luengo kadibidez daukala papel bat, dela como diskreta, bera hor doa xorro ikertzen gertatu den guztia, eta bere aurpegia eta espresioak eta dena iruditzen zait, bikaina. Beste telesail bat onda grabatzen azkeneko hilabetetan eta ikusi beharko dugu. Hemendik gutxira uste estreinatuko dela. Eta komentatu beharko da hori ere. Zuro pelikulan ere aritu zen. Ez dut ikusi. Baina pendiente. Gomendagarria baita ere. Gero, beste telesailen bat ez dugu aipatu asko komedia. Drama asko aipatu dituzu. Bueno, Fleabag. Fleabag, bai, Fleabagen barra egiten da. Baina komedia esan dizuna sitcomak eta horrela ikusi izan dituzu? Bai, aipatuko dituzke bi, hola niretzako kutxunenak. Bat ez dugu bukatu, baina nahiko ona iruditzen zait. Friends, hau ikusi pare bat aldiz, osorik, eta The Office. The Office... Hori, hau da ez datena bukatu, zeia puntu batetik aurrera bihurtzen da oso sitcomen rolloan, errepikakorra, niri behintzat iruditzen zait, pixkat estankatua momentu batzutan, baina planteamendua eta bere garaian atera zenean, eta, The Office estatu batuarra, esan behar dut, badakit originala Britaniarra dela, baina guk estatu batuarra ikusi dugu, kopia bat da. Baina egia esan gehiago garatu zen, azkenean demora gehiago... Atzo Eusko Irratiko hortan ere hautagaien artean zegoen, azkenean etzan bosteko hortan sartu, baina nahiko gertu zebilen, hor tonpa amarrean bintzat bai. Eta gero, Friends barkatu da niretzako leku seguru bat. Osea, batzutan ez dakigunean ze serie ikusi, guazen Friendsen kapitulo batzuk ikustera, bururatu arte beste zer ikusi, eta beti pasatzen dugu ondo. Itziten nahi gehala, oain, aipatu dituzu batzuk ze gidoi honak, Fleabag edo In My Skin, olako gidoiak, zuain novela bat idazten nahi zehala, ze nolako telesaia gustatuko litzaizuke idaztea? Osa, zen telesail gustatuko litzaizuke idaztea? Zein telesail? Niretzako Fleabag, eske... Igual oso redundantea gelditzen zaita, baina... Fleabagen nola nazten ditun komedia, drama, realismoa, pixkat, kotidianei dadea, antzerkia, antzerkitik datorrelako, iruditzen zait, brutalan nik, zeo zeidatziko banu gustatuko litzateke hori. Horrelako zerbait, pixkat kanpotik komikoa dirudiena, badituna piko hola parrez lertzeko batzuk, baina gero derbente zaz, konturatzen zeana barrutik ze gauza serioa eskutatzen den. Neri bintzat horiek. Bide horretatik joko zenuke. Bai, hori esango nuke. Eta, ez dakit, telebistan ere aritu izan zea, sos arriskoa kantuan. Telebistak ere, Euskal Telebistak behar ditu telesailak, aurrentzako pare bat, baina ondo legoke, egotea telesail gehiago euskeraz. Bai, egia esan niretzako izango zen ikusle bezala, sekurako plazerra ikusi alizatea, lehen aipatu dugun ondarragoak bezalako beste produkzio batzuk, eta luzeagoak, alba da, ez lau kapitulotxo, horrelako kalitatearekin, eta gidoi landuak, aktoreak baditugu, badakagu, arrobia, egon badago, sekulako aktoreak ditugu Euskal Herrian. Jartzen dituzu gidoion batekin eta zuzendaritza on batekin, zen ikuste asko nabaritzen dela, kanpotik behintzat,
zuzendari on batekin egon diren aktoreak, eta aktore hori bera, zuzendaritza, pues, hola, azkar egindako lan batean, ez, aktoreak berak, ez du horren ondo antzesten, orduan, urre hori atera behar zaie, eta horretarako behar da denbora, behar da dirua, behar da espazioak, behar da... Dena den, badaude telesail batzuk igual, ez dienak aurrekontu zain demagun oso aurrekontu handikoak, eta ari direnak ondo funtzionatzen. Katalan bat adibidez, autodefensa, ez esan dezakezu, autodefensari buruz. Jo, bai, bitxia, polita, ikusi nuen, gomendatu zigutelako, eta kapitulo bat bestean atzetik, zufua, tio, ze bat, bueno, oso, esan nuke, ausarta dela. Eta hor ez dute hainbeste diru gastatuko? Ez, begira, baina hor erakusten da nola ideia on bat, eta inungo beldurrik ez duten pare bat aktorek, egin dezaketen niretzako urrea. Kontrobertsiala izan da, telesaila batzoi ez zaio gustatu, niretzako oso ona. Bai, ni ikusi izan ditut komentarioak daudela txat batzutan, batzuentzat da sekulakoa, originala, berritzailea, ez dakiz eta beste batzuentzat ez du piper bat balio. Ez que egia da, baduela kutsu... feismo kutsu bat, zan nahi. Bueno, konta dezagontzen dia bineska gazte, eta zeiten dute bineska gazte. Pues, parrandan atera, drogatu, ligatu, ez? Osea, pixkat hori, eta bizitzaz hitz egin. Ez? Osea, nik horrela definituko nuke. Daude pixka galduta. Baina dira pixka makarrak, bai, ez? Oso makarrak. Baina hori, eta hori esan dudana feismoarena, osea, iruditzen zait, inkluso batzutan, sentsazioa dut, ez dala enkuadraketa edo ez daukatela zuzendaritza, argazki zuzendari honik baizik, eta nahita erabaki dutela enkuadre txar bat erabiltzea. Osea, kasu batzutan ikustezu como aktorea hitz egiten ari dana, eskina batean hitz egiten, bestetik ikusten da hor gelan arropa botata, osea, ez dakit, enkuadre oso raroak. Baina hori ere, iruditzuztean oso ausarta eta berezia, ez, orain arte egin gabekoa, eta horrek gainera erakusten du pixkat neska hoien bizitza desmadrea nolakoa den, ez? Euskarazko horrelako bat posible izango litzake? Jo, bueno... ETB-en zailago, baina Jaume Ripoll filminekoa hemen Donostin dakagu, esan beharko diogu, ez? Euskal Herria behar duela ere beldurra asko kendu, Osea, nik uste, bi neska hauek Katalunian egin dutena, trasladatzea Euskal Herrira, bineskak hor Bartzelonako aldapa baten pixa egiten potota biztan, osea, dagoiztena bat daudela pixa egiten, eta ikusten zaie dena, osea. Hori Euskal Herrian, aber nork egiten duen. Bueno, erronka. Erronka zalea zu ere bazea, eta ea noizbait ere telesail bat, ez dakit, idazten dezun, zuzentzen dezun, edo musika egin dezakezu, telesailen batena? Bueno. Edo, telesailen baten atalen baten kantarik egin duzu azken aldian? Ez pentsatu, ez. Bai? Telesailen bat, ez, baina bera galetzen dit barkatu, Bai, ea telesailen baterako musika. Black Mirrorren atalen badati kantaren bat egin diozu? Gaizki ulertu dut. Bai, hori da. Lehen aipatu dudan Black Mirrorren ere kapitulo kutxunenari dedikatu diota abesti bat. Eta, bueno, abesti hori ez da atera oraindik, baina aterako da. Adi egongo gara. Hori da. Eta zuen kontzertutara ere, adi egongo gara, urrengo asteetan, baituzu eta batzuk. Mila esker, Lide, gurekin izategatik, ikusle gonbidatuan. Mila esker zuei ere, etortzagatik, crossover jaialdiak aurrera jarraitzen du. Hainbat ekitaldi izango dituzue urrengo bai gaur, eta bai urrengo bi egunetan, eta urrengo arte. Falta zaigu.